ospatua izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoiko hori, eta Jainko jauna, lege bakarra eman iguzu, zu eta lagun urkoa maitatzea. Iguzu zure aginduak betez, betiko bizitzara iritsi daitezela. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, bila ezazue jauna aurki daitekeen artean, otsegu ezue hurbildagoen artean, gizon bihurriak utzi dezak bere bidea, eta
Iesako, pantalon azpin dagoen, eliz txiki bat zegoen, iesan, askaudikoa, eta pantalon eta ere zutelarik, eta dena urezkatu zutelarik, eliz zituzten, elizatako gauzek gorde, eta horien handean aldare hau. Eta horrein, montatu bisu bat, zuen Joaquinito Martinenak, eningo estilo bat, eta ez honen estilo bat bidezak, baina, bete aldare honek, hain, eman ditu tekniko ederra. Eta bestetik amabizina emezortzi garen erekoa da. Eta urte asko eman ditu gaskoeko sanurbanon ari agin asko joten zan, batez ere reumatako minak eta kentzeko eskatuz, eta orain egin daukagu. Eta hemen eskatzen diogu, esakan egin bazuen, hemen ere lagunduko dugu amabizina. Beraz, guai gonekos. Oso dakien izan, rekuperatu dugula retabloa da, hitz esan egin. Eta gaurko evangelioaren inguruan beste hitz esango ditu. Hain zuzen ere, Jesusek badago gauz bat askotan ulertzen eman egin. Eta da, ez tegula, edo saiatu nahi daukagula bintzat, inbidik ez izaten. Batzuk bestekiko eta oso bereziki gauza espiritualetan ez tegula ez arroteririk eta ez inbidik eukidea. Piskat, evangelio honek, gaurko parabola honek, niri gogore ekartzen dut baita ere, seme prodigoaren parabola. Nola, anaizarena, etxean editu zen, bestea, orai joan bitartean, dirua gastatuz, eta sekulako festak, eta mozkortegitan, da hola gastatu zuen dirua, eta bestea, berriz, etxean editu zen. Eta bueltatu zelarik, seme prodigoa damututa, aitak barkazki beste, aitak izugarrizko festa egin zuen. Horrekin Jesusek adierazten digu, jangoikoaren errukia zenbatean da. Poza hartzen duela handia, pekatari batek barkazkioa eskatzen duela dio. Baina, seme zarena agertzen zaigu inbidiz bezala, asarretu egin zela. Ez zuela pozik hartu bere anaiak itzuli zelako damututa. Eta hori da Jesusek nahi diztuena. Alde batetik horrek arrokeri bat ulertzera ematen duelako. Hau da, anaizarena, beti etxean egon duzena, sentitzen zen bestea baino hobea zena. Bestearen gainetik zegoela. Bestea bera baino gutxiago zena. Eta orduan zena justoa, halako festa bat antolatzea berarentzako. Eta, esan genezake arrokeri horrek inbidira eramaten zuen anaizarena. Eta baita esan zion, osatu berdezu, zure anaia hilda bezala zegoelako, eta gaiz ere bizitelako, eta gure agian dagoelako. Eta gaurko evangelioan Jesusek hori eman egin du baita ere esango duke ulertzea. Halako parabola bat, esan ez, mahasi kare batek, bilatzen ditu langileak plazan, batzuk goizean, beste batzuk eguerdean, beste batzuk ilunzean, eta guzteko ekin itzen bezokan, denario bana emango zidela, sain bezala. Eta bere sari garbera ematen dira, guzteko egiten dira, asarretan bezala. Eta Jesusek honekin ulertzen eman nahi dugu, nola baita esateko baita ere, jangoikoaren errukia. Ez da ekonomia zari Jesus, baizik eta gehiago pentsatuz, esan genezaken, bizitza kristauan hasieratik bukaera arte egoten direnak eta azken momentu edo bidea herrian bihotz berritu eta kristautu edo kristau bizitzara itzultzen direnen kanpo esaten dira Jesus. Eta nahi du, goizetik egon direnak edo txikitan izan direnak edo beti egon direnak poza hartu dezatela beste itzultzean eta ez inbidia. Eta ez bakarrik, esan genezake, saria berbera izatea ametitzea, edo besteak ere eragin ametitzea, baizik eta pozatzea baita ere goizetik egoteko aukera izan dutelako. Eta gauza bera, esaten diona, seme prodigoari ere eta zu beti egotzen da, hemen erekin. Nerearen guztia zurea izan du da. Eta guk ere kristau gogotan ikusi dugu, doa handi bat izan. Kristau bizitza, fedea, jangoikoa, ezagutzea, gauza handi bat bezala. Eta beste batzuk beranduak etortzen direnean, nahi du Jesusek poz handi eduki dezakula.
baita ere, inork ez duelako harrokeriz pentsatu behar besteak baino gehiago edo hobea denik. Danok baigera, aurrak, danok baigera, mugatuak, danok baigera. Pekatariak eta jangoikoaren errotia eta grazia premian danok daude. Eskatzen dugu Jesusi, eman dezagula halako bihotz zabal bat, berearen antzekoa, beti postutzen dena, bestei gertatzen zaizkien gauza honekin, eta bereziki jangoikoarekana itzultzen direnean. Jangoikoa eta guztiru zeru lurren bidean. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ikaldua, gurutzean itzardua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoikoa guztiunaren eskuinean jarririk dagoena. Handik biztiak eta hilak epaitzera etorriko dena. Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskari zagun, aurtengo pandemia hau lehen baien bukatu eta gainditu dadin. Esan dezaio jaunari. Eta gure ikakoen alde, gaurko bezar santuan bereziki gogoan hartuko dugu Javier Marangarain izena, bere egilutzaren laugarren urte horrenean. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde ezan. Esan dezaio jaunari. Entzuna eta onak bihurtzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo, zure jaunak bitartez.
guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikori eskaintzerakoan. Bihotzo bezartu jauna zure herriaren eskaintza, bere beroz aitortzen duena, sakramentuen bidez iritsi dezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri gaitu. Gurutzean hilez, gure pekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizi eman digu. Eta zuga nahigoz, aita guztiz santu, zeruko bateak zabaldu izkigu. Horregatik engeru eta santuekin batean, beti eta beti abesten dizugu gorazarre hau. Jesu Kristo gure jaunaren gorputzen daudol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio botatik. Hau nere gorputza data zuentzat eman duena. Afalondua berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio botatik. Hau nere odolaren kalizatata, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizure hau nere horien gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sauramenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu daituzulako, eta apalik eskatzen zugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenea joan diran gure senideak, bereziki Javier Barandarain, eta hildako guztiak aditzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza egitsi dezagun, jangoikoaren ama Maria Toraksuarekin, San Jose bere senatarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean goren zaitzagun, Jesu Kristo zure serbiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alduztun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari
atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zait gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuresma da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaten bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu ekein batekin elkarri pakea. Hangoikoaren ditutxan, zuk entzien zuen pekatoa, hangoikoaren ditutxan, zuk entzien zuen pekatoa, Ona hemen jangoikoaren ditutxan munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren naia deituak. Egin dezagun otoitz. Indarritzazu jauna zure graziaz, sakramentu hauek ospatu dituztenak, misterio hauetan eta bizitza guztian, zure salbamenaren fruituak jaso ditzaten, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean.